Piratak ez dira filmetako kontua soilik. Honen Euskal Herriko 8 pirata eta kortsario. Anton Garai itsaslapur gordiztarra 15. mendean aritu zen merkatalontziak harrapatzen Galizian nagusiki. Azkenean, heriotza zigorra ezarri zioten. Pedro Larraondo aldiz, Mediterraneo itsaso aldean aritu zen. Kondeirak dioenez, Arabiar armadak lepoa moztu zion islamera bihurtzea ukatzeagatik. Pedro Agirre pirataren omenez, Donostiako piratek ezkila kapitaina izena eman diote aste nagusiko pertsonaia bati. Hura zen Agirreren ezizena. Jean Lafitte lapurtarra da pirata ezagunenetako bat. Izan ere, One Piece manga eta anime ospetsuko pertsonai bati ematen dio izena. Lapurtarra zen Michel Lubasque ere. 1666 urtean Margarita Galeoi Espainiarra erasotu eta milioi bat piastra bereganatu zituen. Endaiarra zen Joanes Suigara Txipi edo Kortsario Txipia. 6 urtetan 100tik gora itsasontzi harrapatu zituen. Askotan harrapatu zuten Iste Bepelot, baina guztietan ies egitea lortzen zuenez Euskal Azeria ezizenez egintzen ezagun. 19. mendekoa da Fermin Mundaka Bermeotarra. Mexikoko Isla Mujeresen zutik diraute bere txaldeak eta ilobiak ikur pirata eta guztiz.